Epa lagunok ongi etorri Laster Txapelen kanalera, mila esker nire jarraitzaileak zareten pertsona guzti horiei, mila esker nire bideoak ikusten badituzue eta ikusten ez badituzue ere, zuek gabe kanala ez da ezer, eta hemen jarraitzen du gure Alarielen Imperio Ileskorren kanpaina honetan, orain dela biegun hasi naizenez lanean eta hor heldu naiz etxera nahiko kantzatuta, eta orduan grabatzeko momentuan ez dut nire burua oso ondo ikusi, eta bueno, kanpaina joango naiz igotzen pizkanaka eta modak irauten duen bitartean, vale. Orduan, non galditu ginen. Daukagu gure armada. Eskerrak lastia den hori garrantzitsua delako, iaia aurrengo txanda izango ditugu ia armada osoa borrokarako prest. Centre, población, a ver, hemen zer egin dezakegu. A ver, saldiena eta hirugarren nibelean heltzen garenean, agian itxarongo dugu. Itxarongo dugu igotzeko hirugarren txandan egiatuko gara hau igotzen, horrela unitate hobegoak izan ditugulako. Eta hemen, a ver, amargarren nibelan dagoen Ariel, desblokeatuko ditugu Madlaneko bastagoak. Bitartean gure armadarekin jarraituko dugu. Joango gara hemen gauzatxoak egiten. Hau ez dut ulertzen zergaitik. Gauzak ondo egiten nahi. Protector of Ulthuan, I have heard tales of your kind. Please speak. Vale. Justo dut oraingoz txanda pasa egingo dugula. Bai, txanda pasa. Ez dut uste oso kapitulu luze izango denik. Baina elfoen konta borrokan bagaude, suposen dut beste elfoekin ondera mango garela, printzipioz, baina ez dakit segaratu den orain. Ez dut influentziarik erabili oraindik. Baina, bueno, pizkanaka. Gauzak ondo egiten gaude elfoen konta borrokatzen, eta hor egon beharko liateke pozik, baina ez dut ulertzen eskatatzen den hemen. Gero ikusiko dugu norantzak joango garen. Ja uste dut mendebalderako bide hartuko dugula, posizio hori erasotu alizateko eta bar. Hasierako hau gauza gehiagi daute hor. Baina, bueno. Vale, hau garrantzitza izango da. Zuria, vale. Nintzabi. Vale, hau ingo dugu. Ez dut garrantzi izango dela, zuriaren hau txiko dugu beranduago egiteko. Eta bitartean baso joango zara. Horrantza.
A ver, Tordanil hemen. Ez daukate gauza askorik. Eta hemen. Tordanlek. Igual joango gara horra, Vale, teknologia egia da. Vale, orain Their vengeful hearts are weak. Weep tears. The goddess forbids it. Vale. Ez, itxango dugu. Eta aurrera uste dut aukeran daukagula. Vale. Honor de la vida. Vale, hau. Horerekin ondo. Honekin hendik ezer. Dudu gorroleta txanda pasa hori da. Tordanlekera joango gara. Eta gian gero Mendebalera. Eske batzutan igual hori egon daiteke reklutatzen eta bar. Eta lortzen badu gauzako betzea, hobeto ber hemen. Eta agian hau hobetu dezakegu. Baina, bueno, ikusiko dugu. Saldunak izatea garrantzitsu izan daiteke guret. Vale. Kaka. Vale, aurrera goaz. Uste nuen hor defentsa gehiago izango zituela. Ez? Borrokara joango gara zuzenean. Horrela gauzako beto konpontzen garen beste elfoekin. Tortagokineko espata. Tentagarria. Egia izateko. Eta gainera uste dut bonifikazio handiak ematen dituela. Lala, mugitu. Bretonia kanpora. Vale. Lust for revenge consumes them. Vale. No. Pero Greetings. esto de todo no con garela. Never. Mistress of the undying forest. Orrantza. A ver, zer dara matza. This world needs us. Vale. Eskutu asko dituzte. Ni min asko egiten aldituzten unitateak. They must die. Sombrak eta oskurak. End their lives. Buah, a ver. Hasi dugu. Kill them. Isha honors me. Vale. Orduan, Defender of the Phoenix, I will receive your petition in the name of the Phoenix King. Vengo ez duzu ezer nahi. Alariel the Everqueen. Chasten them. Mistress of the undying forest. Vale, orduan. Everqueen of Althwan. Vale.
txanda. Zani hori zigo. Armada joan ze guztia, ia. Pikutera. Hango dugu txanda pasa. A paragon of virtue. Vale. Vale, oraingoz. Bai, jarriko diogu. Zer eta txanda pasa ingo dugu. Hala zer gertatzen den. Bitxanda gauzak izateko. Vale. Ez dakit ondo egin dugun, ala txartu egin dugun. Esan daten txasi hori. Keinen espata izatea garrantzitsua izan daiteke. Zaldia garrantzitsuak izango dira guretzat. Eta lantzariak ere bai. Bla, ipotxak. Orkoak. Espata hori oso dentagarria dago. High Priestess. Vale. Isha blessing. Vale, horri. Horra. Elirio. Zeliekin zehatu nahi dut. I will receive your petition in the name of the Phoenix King. I cannot do this. The Ever Queen. Txanda pasa berriro. Baina azkar mugitu. Uste dut horrez dago da armadarik bere palekuko armada izan ezik esan nahi dut. Vale. Alto elfoak. Cagada. Pero bueno, igual irasi dezakegu zaldiekin eta araltzen gaitugu. Bla, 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 bla. Ipotxako herriro ere. Gure
armada potentea joan da pikutara. Baina, bueno. Bretonia, venga, mugitu azkar. A ver. Vale. A ver. Waste my time. My visions predict Sí, fate. hoy es. Light of Avalon. Weep Horrabas. tears. Va a ser horror. Al principio esa armada honekin duteratik ezin nahi zen joan zuzenean itxasotik. Aber ondo ateratzen zaidan jokaldi hori. Venga ya, está pentsatu ere. Do not waste your breath. I already know what you seek. Está pentsatu ere. Elirion. Beste elfoekin ondo eramar naiz. Vampiroak. Alariel the Radiant. Hala. Lakai Isha. Jokatuko We dugu. fight for the greater good. Orain nauko du pila bat dauzonek. Abantaia berak ez du izango armadura handirik. Beraz, ba, bueno. Aldu gonean egingo dugu fokusa berari. Ia, kargatu bengoagatik. Vale.
Alariel the Everqueen. Understood. Lothern Seaguard. Amen. Loyal. Amen. Espero que alguien... Disquinho reta, no Priestess of Amen. Isha. Serve the king. Espero que divides. Alariel. I will. Juan Ortic. Alariel the Everqueen. Indeed. Archers. Kill them. Solo que el dios Engos. Halt! You're there. Sube gorra. Archers. For Azorian. Handmaiden of the Everqueen! For Avalon! Battle calls. We away. Vale, flanco. Awaiting orders. Loyal Sigue Guardian. gorra, su. Servant of light. Es un Dachenor. My gifts. Ser Juanor. Archers. We go. It will be done. Alariel. In wrath. You're a bear. Lunac. Illyrian Reaver. Bueno, rancha. For the king. Loyal servant. For duty. Seal. Orders received. Blackboy! For Azorian. Light of Avalon. Isha. Lithra. Illyrian Reaver. Handmaiden. Illyrian Reavers. By Alariel. Sube gorra. Without Perfect, fail. very then, Orders no. received. Forward. Ulfwan! Alariel the Everqueen. Illyrian Reavers. Loyal Guardian. Saint Louis! Illyrian Reavers. We go. Advance. Battle calls. Serve the Sube king. Aurea. gorra, mechano. Sube que igual lo ve torra. Illyrian Reavers. A ver que te retira tu cosa de tela, mía, bueno. My power is yours. Alariel the Everqueen. My gifts. Orders, it is done. Loyal. We will obey. It will be done. Saldiac. Assyrian willing. Illyrian Reavers. Serve the Sube king. gorra. To the fray. Spearman. Death to all. Saldiac. Make Ulfwan Arranca. proud.
Vale. Hartu dugu hori. Vale, helburua lortuta. Nivel izo dira. Zain ordu erdiko trampa. Vale. Venga ya. No te gustea. Portatu dira Lozernako garlariak. Lile dago bere lan egiten, sendatzen eta bar. Beste igoten nivelez. Eta reponer bajesen hau betzen diogun. Anarsis pikutara. Kutsa gehiago. Pila galdu dituzte. We are triumphant. Order rules here. Alariel the Everqueen. Usado. Everqueen of Ulthuan. Vale. Espinas. Sigo. Queen of Avalon. Guardian of the Phoenix. Behold the majesty of the Phoenix Court. I will see to it. Speak. .
How can I assist you? Defender of the Phoenix throne. Vale. Servant of light. Claro. Vale. Bazengo dugu. Eta espero dute Lironek ez erasotzea. Ja faltatzen zen izango da hori. Hori armada bat egin beharko dugu berriro. Vale. Loyalty is rewarded. Es que... Mistress of the Undying Forest. Vale. Ba, uste dut lagunak hemen utziko dugula. Eta horrengoan gehiago hau.